egunon guztioi, badakizue kirolak ez duela adinik ezta? Horrexegatik gaur, hemen eta orain, adin berri programan, adinekoekin batera ariketa fisikoa egingo dugu. Zer, animatzen zarete ezta? Prest? Eta zu Inigo, prest altzaude? Egunon, ni betiko moduen prest, hemen gatoz, gaurko honetan kirolapur bat deitzen. Espero zuepe prest egoti, espero ja egoki jantitxe egoti, urboteia batekin. Eta esan gaurko materiala, ez dugu biliko materialik, aukeran aulki bat, mai bat, apoiu bat, baina ez dugu biliko beste materialik. Hau pasuek eta ongitorri. Bueno, gaurko honetan, betiko lez, nik einariketak zuek etxin jarri, ja uste oterropa egoki batekin zauzela, esan bezala, gaur ez dugu ibiliko eselako elementurik, ibiliko bena dago, mai bat edo aulki bat. Ikusten badu, inestabilitate oreka puntu hori galtzen duela, baina beste barik. 30 segundo lana etxen eta 15 segundo erabiliko nik ariketak azaltzeko, ariketa bat amaitxu eta hurrengo ariketia azaltzeko. Eta zuek dinamika horretan egongo zase ariketa aktibo bat etxen, bale? Zuen deskantzu izango da aktibo eta zuen deskantzu erabiliko nik ariketak azaltzeko. Beste barik, betiko lez, mobilia artikularra, behitxik eta gora, hasi que venga, ba. Gertu, esku mokorrera, punta gatzen, bizkarra beti zuzen, borobiak eitzen, astiro, astiro. Venga, bizkarra zuzen, jarraitzu, beste hainka. Oso ondo, hainka bisa batera, laguntzen beti, zuzen. Bi bider albo bakoitza, bat, bi erdire, aldatu, bat, bi erdire, bat, bi erdire, bat, bi. Erdire beste bi, erdire bi askana. Oso ondo, astiro, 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 bakarrik eskumako hainka, ezin bada aulki batekin laguntzen, bat gora, bi, hiru alba da, lau, bost, aldatu eskerra, bat gora, bi gora, hiru hor, lau, bost, zabalduko eskuma eta albora. Bat, zabaldu ongi, da albora, bi, astiro, hiru, ezin bada lagundute beti, lau, bost, eskerrakin, bat, gora zabaldu, bi, hiru, lau eta eskena, bost, hainkak zabaldu, beti mokorran parera, buru beti erdixan, ukandu gora, bat, bi, hiru, lau, buru ez da mugitzen, sortzi, beratzi eta 10. Sorbalda, kolpe, motz-motzetik, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, beratzi, 10, bestera. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, sortzi, beratzi, 10. Bisa batea, bat, bi, hiru, lau, bost, sortzi, beratzi, 10, oazen atzera, bat, bi, hiru, bi, sortzi, beratzi da 10, da honetxen dugu. Bat goxan, eskerra, eskuma, bat, zabaldu eta aldatu, zabaldu eta aldatu. Bale, askatzen dugu hor, esko bixak, askatu bizkat, estiro, estiro, venga, buruaz, behitxikasi, bat gora, behitxik, bi gora, topik bilatu baik, eta eskena, hortik esker eta eskuma, bale, oso ondo. Bueno, gaurko honetan, 8 ariketa izango di, bat bestin atzetik. 30 segundoko lana, 15 segundo, deskantzu aktibo bat, bale? Hasiko na, deskantzu aktibo hortatik. Egongo zase, leku bardinin, oinez eitzen. Hau izango da zuen deskantzu. Holan, eta nahi bada, hor. Hau izango da gure deskantzu. Aktibo, edota, botik eitzen. Nahi da benak, boteka. Bale? Zuek holan zauezen denporan, nik azalduko turrengo ariketa. Bale? 30 lana, 15 lasai. Lehenengo ariketa, izango da belaunak gora eta ikutzen. Bat gora, bi kontra. Bat gora, bi kontra. Nahi da benak, aulki edo mai batekin kolpe, bat, bi. Bat, bi. 30 segundotan,
lan hori eitzen, bale? Nahi bada, mai horreaz, kolpe, eta bisekin eutzi mai hori edo sila eta bakarrik hainkekin. Eta alba da, abiadura puntu batekin, bale? Ezin bada gora arte altza, isesta pasaten, baina belaunekin kontran. Eta leginduko gaz, bat ikutzen, bi ikutzen. Bat ikutzen, bi ikutzen. 30 segundotan, bale? Gertu? Venga, ba. Deno batera, 5, 3, 2, 1. Venga, ba, gaurko honetan, bat gora, 2, 3, 30 segundoko lana. Ba. Ezin bada, hor, laguntzen. Venga, bazen, 30 segundoko lana. Luze jungo da hor, errez baino luze, ba, guazen. 10 segundo azkenak, jarraitzu beti bizkarrakin zuzen, kolpe inde nahi bada, segi hor, gertu, 3, 2, 1, bale, deskantzo hor, urrengo ariketa ingo, hainkak zabaldu, bat, erdira eta erdira, bat, erdira eta erdira, bale? Zabaldu, itxi eta itxi. 30 segundotan, nahi da benak, salto eta itxi. Ni homona zeitzen, bat, erdira eta erdira. Gertu, guazen, bat, erdira eta erdira. Hor, guazen, zabaldu, zabaldu, hor. Venga, guazen. Venga, eutzi hor, nahi da benak, itxi, zabaldu eta itxi. Guazen, itxi hor, 5 segundo, 3, 2, eta azkena, bale, deskantzue, jarraitzu hor, edota, oinez, besokin gurutatzen, urrengo ariketa, belonakin gora, eta on bai kontrako. Kontrako bat, bakarrakin, eta aldala, gurutzatu. Buru beti erdixen eta gurutzatu. Gertu, 3, 2, 1, guazen, hor, gurutzatu, hor, gurutzatu, buru beti erdixen, kontran, hori da, kontrako eskuaz, ikutu, eta hemen alba da, gurutzatu, bale, eta ikutzen, baina beti mai edo aulki batekin da gurutzatu, bale, belauna gurutzatzen, hor, zuzenez baizik eta gurutzatu, hor, purua sartu hor trine, gertu, 2, 1, deskantzuen edota oinez jarraitzeot, oinez, on bai, 2 aukera. Salto eta sarratu, denontzako, aldana, eta bigarrena apur bat gatxagoa itxeko, eta erdire. Hor, eta erdire. Bale? Gertu, 3, 2, 1, guazen, 30 segundo, hor. Zabaldu, itxi, zabaldu, dardira. Bilatu, hartu arnasa, lasai. Hartu, guazen hor. Ezin da benako lanein, salto txiki bat eta erdira. Mai edo aulki batekin, kolpe hor, zabaldu eta erdira. Zabaldu eta erdira. Venga, azken 10, guazen hor. 3, 2, bale, oso ondo, danontzako, deskantzu aktibo hori, jarraitzu eta aldabenak, apur bat geixa. Honengo benak kontrako beso eta hainka beti paralelo, bat gora, 2 gora. Aurrekun esan gendu modun, beti lurrakin paralelo, zein belan, zein beso, beti gertu. Ezina segon hor, nahi bozo ekolpe inde. Gertu, guazen. Bat, bilatu, 2, gora, hor, suabe, 30 segundoko lana, beti kore hori, ardatz hori ondo lantzen, burue beti erdixen, alba da kolpe inde, guazen, hor, gora, oso ondo, jarraitzu, 3, 2, 1, bale, venga, aktibo, taka, 15 segundo, oinez, lasen. Urrengo ariketa ezin izango da. Nire ardatzetik, aurreratu pauso bat, aurreratu besti, atzera eta atzera. Zarratu.
zabaldu, pauso bat, zabaldu, erdira eta erdira. Gertu, oazen, bat, bi, atzera eta atzera, bat, bi, atzea, atzea, bat, bi, atzeratu eta atzeratu, hor, segi, ba, nahi da benak hau, bezu gor luze, lurrakin paralelo, 10 segundo azkenak, venga jarraitzu hor, bat, bi, atzera eta atzera, bat, bi, oso ondo, 3 azkenak, bi, beste bat, bale, ondo, aktibo, 15 segundo horiek, aktibo. Urrengo ariketa, eta hau izango da igual, zailtasun gehien dekona, baina aleginduko naz, aulkido mai horretan ipini, eta inka banaka, bat gora, bat zabaldu eta erdira. Bat gora, bat zabaldu eta erdira. Gertu, 3, 2, bat, oazen, kolpeor, bat, erdira. Kolpeor, ba, erdira. Gora, ba, beti laguntzakin, mai baten apoiau, laguntzakin, eutzi hor, pam, gora. Nahi da benak, hau apur bat gatxau hain, besoak luze, luzatu eta bera. Besoak luze, luzatu eta bera. Oso ondo, bestelan azken 10, luzatu 10 segundo geisha. Hori da, gora eta erdira. Gora, luzatu, bera, 3, 2, bat, oso ondo, deskantzako apur bat geisha, egin dugu lehenko itzuli oso bat, eta egin duguena da, beste 10 segundo geisha luzatu, urtrago bat emon, ura eukiko zu hortik, edan urtrago bizkat, eta bigarren itzuli bat engo. Ariketa bardinakin, 30 segundo ongontan. Bale, engo, 30 lana, 30 deskantzue, 15 segundo geixako deskantzue. Ze gertatzen da, 30 segundo horretan, luzatu itxen dugu alde aktibo hori. 30 segundo, lehen 15 ziren, 30. 30, bale? Eta 30 segundotan beti oinez aktibo edota korrika. Lekun korrike. Hor, pam, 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 pam. Bale? Gertu, bigarren itzuli hasikoaz, skipping horrekin, bisekin ikutu eta hainkak zuzen. 5 segundotan, 5, 4, 3, 2, venga, guazen dano batera, bat, gora, bi, bat, gora, bi, segi, 30 segundo da, lan hori, beti laguntzakin, hainkak zuzen, eta oso gora. Alba da, ikutu eta ikutu. Ikutzeot eta ikutu. 30 segundo, luze jungo da hau, bigarren itzulixe beti, lehengu baino gogorragoa, eutzi hor, guazen. Ba, 5, 4, 3, 2, bat, oso ondo, da honazten gara, 30 segundo aktibo, 30 segundo aktibo, lasaitxasun egoera horretan, edota aldabenak gogortu apur bat. Aktibo horrek 30 segundo. Eta bestelan hor. Bigarren ariketa, deno batera ingogu, zuekin hasiko naz, 10 segundoko deskantzue. Oazen, albora eta albora. Gertu, 5, 3, 2, bat, oazen. Zabaldu, zabaldu, erdira eta erdira. Zabaldu, zabaldu, hor. Bat, bi, pam, pam. Bat, bi. Venga, oazen. Aldabenak nahi badau bizkorra. Bestela niaz batera. Pam, pam, zabaldu, zabaldu, erdira eta erdira. Zabaldu, zabaldu, erdira eta erdira. Hor. Eutzi hor, 10 segundo geixa. Bat, bi, erdira eta erdira. Zabaldu, zabaldu. Ba, erdira eta erdira. Ba, oso ondo. Bi azkenak. Beste bat. Eta hona aktibo. Deskantzu hori beti. Danokor, edota. Bestelan, jarraitzu hor. Pam, pam. Horian ere deskantzue, 30 segundoko lana. Astiro, astiro. Urrengo ariketa, saltoke izango da, besok zabaltzen. Ezin bada, salto hori, mai batekin kolpe inde, salto eta salto. Gertu, dano batera, zabaldu eta erdira. Zabaldu eta erdira. Zabaldu eta erdira. Eta alba da, zabaldu eta erdira. Hartu arnasa, venga. Guazen, ba. Venga, hainkekin, kolpe mai horretan, lagundu, salto txiki bat eta erdira. Salto txiki bat eta erdira. Eta alba da, luz eta zarratu. Luz eta zarratu.
beste bat, eta azkena. Eta hon, deskantzu aktibo hori, bat, bi, hiru, bizkarra zuzen beti, hor, da alba da, saltoka, jarraitzeot, saltoka, edota, aktibo, oinez. Urrengo ariketa, kontrako, beti paralelo. Biatu paralelo hori, bizkarra zuzen, ezin bada lagundu beti, makulu, makila edo zer, mai, aulki, hiru, bi, bat, oazen, 30, hor, ez da abiadurarik, hori da, kontrolatu, ba, bizkarra zuzen, ardatza apurtu barik, eutzi hor, ba, ezin bada beti, lagundu, ezin bada beti, laguntzakin, hori da, eta alba da, askatuta, bat, bizkarra zuzen, arnasketa zaindu, azkena, deskantzue, aktibo, alba da, hemendik, alba da, gora, motz, baina gora, leku hortan korrike, apurba korrike, pam, eta beste lan, arnasketa zaindu, astiro, da honengo gu, lehen bezala, pausu bat, atzera, bale? Gertu, hiru, bi, bat, oazen, zabaldu, atzera, aurreratu, bat, aurrea, ba, atzera, atzera, bilatu hor, bilatu aurrean, hor, atzera, bat, bi, oso ondo, arnasketakin, bat, bi, atzera, bat, bi, azkena, bat, bi, atzera, oso ondo, aktibo, zingara gelditxu, aktibo, sortzi eta azkenengoko ariketa, alba da hemen ekipo, alba da gora, bestelan hor, alba da gora eta bestelan hor. Oinez, bizkarra zuzen, azkenengoko ariketa izango da, bale? Belauna gora, pum, da bera. Belauna gora, ezin bada beti lagundu, gertu, hiru, bi, bat, belauna gora, bat, belauna gora, bi, bizkarra beti vertikal, sorbaldak lasai, hor, belauna gora tope, lusatu eta bera. Belauna tope, lusatu eta bera. Nahi badapur bat gatxau hain, hortik bat luze, hortik bi luze, hortik hiru luze, beti paralelo, eta bestelan laguntzakin. Edota, hemen, bat, bi, eta azkena. Eta 30 segundo horiek, eta honekin bukatzen da, gaurko ariketa aktibu, egin dugu bi itzuli, 16 ariketa, 30 segundoko lanakin, danok hemen, korrikan egin barik, danok hor, beste 12 segundo, astiro, lasaitxasun egoerara, astiro, bost azkenak, hiru, bi, bat, bale, oso ondo, hau pasuek, lusaketak egin gogu apur bat, ur botella hori, tragotxu bat, 10 segundotan, hasiko gara lusaketak eitzen, beti bezala, mobilia artikularrakin hasi, ariketa guztixek egin, eta beti lusatzen amaitxu, askatu apur bat ainka horrek, gaur trago hori, denontzako, derrigortute gara ureratera, hori ez da aukera bat, behar bat, ura beti da behar bat, eta ez aukera bat. Venga, gertu, lasaitxu hor, hartu arnasa bi lasai, hartu lasai, bota luze, beste bat, hartu lasai, bota luze, eta guazen lusatzen, eskukatzen ipini, goratze gira, astiro, hartu lasai, bota luze, hartu, sarratu, ez tiratu buruai, baizik eta ukandu kitsitzen alegindu, sarratzen alegindu, hartu arnasa beti aldaketak, helduta, bota luze, hartu arnasa, helduta,
Hartu arnasa, biribildu hor, biribildu ondo, hartzen gu arnasa, eskukatzera, tripataraz da burua gora. Bota luze, hartu lasai, bota luze, oso ondo, venga, lodixe gora, kolpe hemen, beti berantz, bizkarra zuzen, biribildu barik, hor, eutzi hor, bizkarra beti zuzen, hartu arnaz aldatzeko, helduta, luze askatu hor, askatu, zabaldu hainkak, mokorra baino zabalagoa, esko bat aldakara, mokorretik hasi, hartu arnasa, bakarrik gora, hartu hor, eta albora. Segi luzatzen goixan, segi luzatzen albora. Aldatu, berriz gora, gora bakarrik, segi luzatzen gora, hartu arnasa hor, eta albora, helduta bota luze, oso ondo, venga, askatu goiko tren hori, eta on behitxik hasiko gara. Heldu, aulki horrei, mai horrei, ezin bada hemenein, beti behitxik. Heldu hor, zu makurtu, heldu hor, da berakin etorri, da beti bizkarra zuzen, apoiuko hainka hau, beti flex, vertikal hori mantendu, titu, hainka punta horrei, hartu arnasi eta aldatu. Bizkarra beti zuzen, blokeo barik, beti flex, hainkak parera, hemen ez, alegindu hainkak parera, eutzi hor, bizkarra beti zuzen, eta askatu. Honengo gobenara, gurutzatu eskerra aurretik jarri, bizkarra oso zuzen eta ipurdi horrekin atzerantz, bultza ipurdi horrek atzera, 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 eutzi hor, bizkarra oso zuzen, eskukin lagundu hemen, atzeko alde hori luzatzen, suabe, hartu arnazak gora, aldatu, berriz buelta, hartu lasai, bota luze, eta betiko lez, arnazketa golpe bi horrek, fuerte, hainkak batu, hartu arnaza bi bider gora, eutzi hor goixan, segundo bi, eta fuerte bera, gogor. Hartu arnaza, segi hartzen, eutzi, suabe, astiro, oso lasai, hasi hartzen, segi hartzen, eutzi, Hau pasuek, eskerrik asko, hor jarraitzen dugu, zurinekin, lasaitxasun egoera horretan, fiziko zein buru lantzen. Hau pasuek. Eta orain, erlaxatu egingo gara. Gorputza mugitu eta gero, gorputzari begira jarriko gara meditazioaren bitartez. Lasaitu egingo gara, erlaxatu eta gure buruarekin harmonia bilatuko dugu. Eta orain, meditatzeko unea da. Askatzekoa. Ezer ez egitekoa. Postura egokian eseri, bizkarra tente eta zeure buruari eutsiz. Duintasuna helaraziz posturaren bidez. Begiak itxi eta hurrengo minutuetan ez mugitzeko agindua emango diozu zeure buruari. Instalatzen zoazen heinean, erosoago sentitzen zara. Atseginago. Zeure buruaren gandik gertuago. Lasaitasunak eta erlaxazioak betetzen dute zure gorputza eta baita zeure burua ere. Atsedena eta intimitatea sentitzen dituzu. Lehen saioetan, zure barne munduan gertatzen ari dena, identifikatzen ikasi duzu. Noiz zauden adi eta presente gorputzean.
eta noiz zauden pentsamendu automatikoen kateetan nahastuta. Gogoratu, arreta kontzientea edo piloto automatikoa. Une honetan, gorputzean gertatzen denari jartzen diozunean arreta, arnasa nabarmenago egiten da. Entzun. Kulunkan bazina bezala, arnasa hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Beti bezala, litekena da pentsamenduak etortzea. Orainetik urruntzen zaituzten pentsamenduak dira? Edo behatzen ari zaren arnasketarekin zerikusia dute? Dena delakoa izan da ere, ez du axola. Konturatzen zarenean, arreta berriro zuzendu arnasketa entzutera. Baliteke arnasari buruzko iritzia ematen hastea eta hura aldatzeko gogoa izatea. Agian, arnasa zuzentzen hasiko zara, entzun beharrean. Saiatu diskriminatzen arnasketa entzuten ari zarenean eta arnasketa zuzentzen edo aldatzen ari zarenean. Saiatu arnasketa entzuten, ez esku hartzen edo arnasketa zuzentzen. Ziurrenik, ezin izango duzu lan hori luzaroan egin jarraian. Joera dago esku hartzeko eta arnasa aldatzeko. Arnasketa epaitzeko edo zeu epaitzekoa. Esku hartzeagatik. Ez da ezer gertatzen. Normala da. Saiatu, pazientziaz, aste honetan zehar, noizean behin, minutu batzuetan. Orain, begiak ireki, eta hasi poliki-poliki mugitzen. Bihar arte denoi.